Pedagogo arabarra. Gasteizen jaio zen 1882ko uztailaren 18an. Bere lau anaien artean Ramiro idazlea eta Gustavo margolaria daude. Magisteritza eta filosofia eta letrak ikasi ostean, bizitza osoa emakumeen aldeko hezkuntza eta heziketa lantzen eman zuen. Maisu eta irakasle izateaz gain, eta hizkuntzen ezaguerari esker, mundu osoan hitzaldiak eta bestelako ekimenak bideratu zituen.